Gaurko musika zuzenean telebista saioa grabatzeko Oiartzunera etorri gara. Jakolev 42 taldeko kideekin egin dugu hitzordua, argitaratu berri duten adierazpen askatasuna diskoa ezagutzeko. Gaur, gurean, Jakolev 42. Zentsuraren kontra, errepresioaren kontra, adierazpen askatasunen alde. Nire buruko itzaletan, gordetzen den epaia, eguneroko borroka, inguratzen nauen etxaia. Nire izatea grisez, estatzen duen zeru zabaia, melankolian itxotako ibaia. Lehenengo ensaioak izan ziren 2015 urtean, nik nitulako kanta batzuk eginak etxian, eta justo momentu hortan nemilen bi taldetan jotzen, eta estiloagatik ez zuten kabida talde horietan. Eta ja 10-12 kanta inguru zeudenean, komentatu nion Jon Retegiri, ingo zian favoria bateriak grabatzeko, eta nire gainontzekoa grabatuko nula, bai bajua, gitarrak eta hotxak. Eta ja 2016 hasieran hasi ginen ja ensaioak serio hartzen. Eta hor, oian sartu zen, Artritis taldean zebilela, eta beste Enrique, Txumatxos taldekoa bezlaia. Eta hor, hasi ginen ja laukote moduan, eta hilabete gutxi barru ja lehenengo kontzertu eman genuen, hemen Oiartzunen, The Bogies eta Kaos Urbanokin, eta hortik aurrea topea, lehenengo urtiak izan ziren oso positiboak, oso paruak. Gaina lehenengo kontzertuan ja maketa batekin atera ginen, 5 kanta gehi bersio bat zeuden maketa hortan, eta lehenengo kontzertuan saldu zen ikaragarri ondo. Eta ja udara horita ja buru belarri sartu ginen lehenengo diskoan prestaketan eta grabaketan. Hor gaina ja Koldo sartu zen bajista bezala, eta oian bajua utzi eta gitarra hartu zuen. Eta 2016an esan dugun bezala maketate genuen, 2017an La Pesadilla Continua diskoa, 2018an Secuestro Express, eta hori grabatzen eginean ja Enriquek esan zigun taldia utziko zula. Orduan idea ona iruditu zitzaigun Oiartzungo jaitan, herrian jo ber genuen eta kontzertu hori grabatzea Enriquen despedida bezala, eta 2019an ja atera genuen zuzenek hori, antolatu borrokatu egin, izena duna, eta 2020an ja zeakin, Imanolekin, abeslari bezala, ate genuen Vuestro Pecado diskoa, eta hor lehenengo 5 urteak urtero lan bat kaleratu genuen, eta hori oso oroitzapen onak, taldean hastapenak eta nola izan ziren. Ni 2017an sartu nintzen, lehenengo diskoarekin, maketa ja bazegon grabatuta, eta nik grabatu nun Antiapolitikos abestia bakarrik lehenengo diskoan. Eta hori da nire hasiera. Ni sartu nintzen taldean 2018 urtean, justo Enriquek taldea uzteko erabaki hartu zuen, da ni kontzertuta eta juten nintzen, asko gustatzen zitzaien taldea, eta zen zango, eta proba egiteko, eta beste batekin probatu zuen, da sartu nintzen, ensaio bat genuen kanta batzuk, eta lehenengo kontzertu eman nuen 2018ko abenduan, sala atunken jo genuen, batiliazokin da beste talde batekin, eta hurrengo urtean beste kontzertu batzuk eman, da urte bukarako diskoa grabatzen hasi ginen. Sartu nintzen taldean aurreko urteko irailean, más o menos, eta egin duen urte bukareraino pare bat kontzertu, eta gero berriak grabatzeko hemen negoen ja. Musikalki street punk giroetan kokatzen da banda. Urteekin garapen egon da, baina hasierako sustraiak tinko jarraitzen dute. Ninen bilen bi taldeak punkagoak ziren, segurazki, eta momentu hortan igual gu beste estilo bat entzuten genuen lagun artean. Kanta bizkorragoak, gitarrak igual sendoagoak, heavy toke puntu horrekin baita ere, eta orduan momentu hortan sortzen hainitzen kantak toke hori zekaten. Eta lehenengo diskoak markatu dula taldean norabideatzen izan den lehenengo urtetan behintzat, ez? Eta zen hori letra oso politikoak, oso zuzenak, kritika egiten aurrean dakagoan ere, eta baita gure buruari ere, askotan guk ere hankasarteak eduki ditugu, eta evoluzio bat pentsatzeko moduan egon da. Baina musikalki izan dela bateria oso bizkorrak, igual incluso toke hardcore melodiko horrekin baita ere, momentu batzutan, kanta batzutan, eta gitarrak oso heavy kutsu horrekin baita ere, Maketa eta lehenengo diskoa, igual gordinagoa dira,
baina uste Jakolefeko esentzia mantentzen ari dela. Azken diskoko kantak igual pizkat desberdinak dira, baina hori, esentzia mantentzen da. Nahi dugu ez bakarrik musika egitea, ere mezua zabaltzea. Igual horregatik arazoak izan ditugu, baina bueno, ala izan behar da. Bai, taldia beha esango genuke beti izan duela zuzena, ondarkorra edo bai. Pixka mala hostia hori ateatzeko beti izan du Jakolef. Nik uste hori dela bere karakteristika nagusienetako bat. Egungo taldekideekin grabatu duten lehen diskoa da honakoa. Taldekide berriek norabide berriak ekarri dituzte, eta disko berriak aro berri baten hasiera irudikatzen du. Te quitan la casa, no la puedes pagar. En el curro han decidido que no les sirves más. Pero esto no es lo peor, no puedes hablar. La mordaza cierra tu bocaza, no puedes protestar. Izan da lehenengo diskua Imanol eta Ibaiekin egin duguna. Egia da, Vuestro Pecado diskoan Imanol ja bazegoela abeslari bezala, baina beha sortu zeneko ja kantak eginak zeuden. Orduan, sortze prozesuan etzun asko parte hartzeko aukera izan. Eta disko honetan ja, bai letra aldetikan, Imanolek ja bere letra batzuk sartu ditu, eta bateria ejekutatzeko garaian ere diferentzia asko gonda, Jonek zekan jotzeko modua edo Ibaiek dakan jotzeko moduakin, ez? Eta azkeneko diskoan ikuste hor toki aldaketa bat egon dela, letretan ebai igual letra diferentiagoak ere badaude. Ez nuke esango inflexio puntu bat egon dela, baina bai egon dela aldaketa bat azkeneko diskoan, aurreko bost lanakin alderatuz. Nik diskotikan 3 kanta initun nik, bat anaia inion kanta bat izan duzan, da beste 2 kanta nere geroi buruz hitz egiten da, hola. Eta egia esan, beti emate izu plus bat, ez zukindako abestiak, kantatze horrek, beti zuzenean emate izu beste indar bat, ez. Ja, sentitu gogo, egia esan beste letrak sentitzen dituzu, baina zuk itxe dituzu nian, pues... Bai, eta komposatzeko baita, karo nabaritzen da, Imanolek adibidez letrak egin ditu, lehenengo letrak baita, beste diskotan bakarrik endikak egiten zituen, eta orain nabaritzen da hori, Imanolek egin ditu 3 kanta, nik beste bat, Ibaiek baita parte hartzen du komposatzeko momentuan, osea da kolektiboki nabaritzen da hori, genean. Bai, CD berriarekin nisartzen naiz ja, eta hori nire jotzeko era pixka bat kontundenteagoa, bomboa gehiago fuerteago edo ematen diot, eta nabaritzen da bukaerako lanean, bastante. Ni urte batzutatik honea ustez kantatzen ikasi zizut esango, porque erdildako hauntza bat ezela beste dugu, ez tope, baina bai igual ez ez esango kantatzen ikastezula, ez? Baina, nik uste dut fiska bat mejoratu deula. Musika talde bat izatea zaratago, Jakolef 52 taldea militatzeko modu bat bada ere. Bide horretan, kantuen letrak eta musikarien jarrerak taldearen nortasunaren parte dira. Horaz genian faktore asko dakate, bere pisua ez, alde batetik, igual norbanako bezala militantzia munduan ibiligean pertsona geha, kolektibo desberdinetan, gero baitare gure denbora librean ere, bagea persona batzuk interesat badakaguna munduan gertatzen dien gauzekin, ez? Eta gero momentu hortan baitare nik uste punk mugimendu barruan bazegola jodetut esango personalidade falta, disko denak nahiko antzeko zian letra aldetik. Eta iruditzen zitzaigun, bazegoela gai asko aipatzen ez zienak eta aipatu bertzirenak, ez? Eta nik uste taldean idiosinkrasia edo, hoi dela. Eta ikusten dugu gaur egun, igual dela punk talde asko, baina profesionalizatuak, ez dakit nola esan. Eta, hostia, ikusten dugu egoera gaztetxetan, edo rekorrido alternatibo horietan,
ba, geroz eta txikiagoa dela. Ba, taldia profesionalizatu dilako eta ja ekonomikoki minimo bat eskatzen dutelako ia denak. Eta ezin dugu ahaztu Euskal Herrian rekorrido alternatibo hori ezinbestekoa izan dela beti. Eta ezin dugula galdu. Orduan, ja ez letra aldetik bakarrik edo musika aldetik, jarrera aldetik ere militantzia hori mantentzea guretzako ezinbestekoa da. Eta batez ere esaten genuen lehen, ez? Ba, militantzian gu ere ibili gea, badaki guzti zaila den olako proiektu bat aurrera atetzea, eta musika taldeak ezinbestekoak izan dira Euskal Herrian, eta jarraitu behar dugu ezinbestekoak izaten. Jakolefen hasieratik orain arte, hori izan duela puntu fortenetako bat. Azkenean gu beti jodeu kausangatik dan, eta kausangatik esaten zutenean ez da etiketa baten barrun. Gu kolektibo diferentiek deitu dute jotzeko, kausa diferentietarako, eta gu beti horren du da. Eta gaina harro, gaur egun oso zaila ikuste dugu jende asko, pues nahi du musikatik bizi. Baina, bueno, bakoitzak aukeratzeu zein izan nahi duen da non ibili nahi duen. Adierazpen askatasuna diskoa taldekideek duten estudio txikian grabatzen da taldekideen eskutik. Masterra egiteko berriz, Loloren laguntza izan dute, kanpoko begirada baten bila. Ba, bastante azkar grabatu gendun. Egia esan aurreko grabaketan bai ondu ginen denak egunero igual, baina hau izan dua, ba, endika gehien bat ondua egun guztitan, del tirón egia esan dugu. Bateria egun bat bi, bajua egun bat, gitarrak egun bat, ahotsare bainik egun batian grabatu dut. Bastante guztu gatu ginen, da zaren honbel. Egia esan ez geha oso trikismikizak grabatzeako orduan. Normalean endikak grabatzen ditu bere etxean, bidali, etxean ikasi, hemen ensaiatu, igual hilabete batean, eta igo, eta aste batean edo bi astean gehienez grabatzen ditugu kantazkoak. Normalean guk nazten ditu, eta, bueno, erabaki dugu, igual pauso bat emateko, edo igual lanak entzeko, Lolorekin parte hori egitea, eta, bueno, nik uste oso ondo geratu dela. Nik uste azertu bat izan duela. Beak gehiago kontrolatzeko asuntu hortaz, eta igual grabatzen ari zenean disko bat, gero zuk masterizatzea, hobeto izate, igual kanpoko persona batek hartu eta pixka bat. Ez dela igual erotzeko zea hori bai, erotea. Pasaden otsailean Guardia Zibilaren salaketa jasotzen du taldeak, gorrotozko diskurtsua zabaltzeaz leporatuta. Salaketak taldearen bidea kolokan jarri zuen, baina oztopoen aurrean taldeak tinko eutsi dio bereari. Sortze prozesuan azkeneko etapan ginenean, derrepente iritsi zaigun Guardia Zibilaren salaketa. Eta gero, momentu hortan zalantza pila dituzu, ea taldeakin jarraitu behar duzun, iristen denean izutzen zehaz, ez dakizu ze puntora iritsiko den salaketan asuntoa, eta abokatuak esan zigun lasai egoteko. Gauza hauek luzeako zikustela, eta guri epaituko zigutela informian zegoen gauzengatik, ez hortikan aurre egiten genuen jarduera batik. Orduan, bueno, animatu ginen berriz, genuen bilera bat taldean, eta erabaki genuen diskoakin aurrea egitea. Egia esan izutu ginen hasieran pixka, etorri zanean asuntua, ostia, kontzertu bat kantzelatu genuen, gu gati baino gehiago, deitu zigun jendiai, igual represaliako etorri altzitza iskiolako, eta uste dugu gainea, inbar genuela aurrea. Zetik, nolako zeu zer etorri eta atzen goba genuen, arrazoia ematia da behar egite bai, ez da. Bai, guri leporatzen digutena da, dakagula gorroto diskurso bat, poliziaren aurka, enpresarien aurka, militaren aurka, Espainiaren aurka, eta bost kolektibo ziren, bestian ez batzen. Salaketarena, oain, hilabete batzutako perspektibakin, pixkat arrazoia ematen digu. Eta esaten duna da, jarraitu behar dugula. Gauzak salatzen, eta letra salatariak idazten, eta letra zuzenak idazten. Eta, bueno, ikusiko dugu konsekuentziak zeintzuk izango diren, bino eske sistema da dena,
eta ematen du askatasun asko dugula, egunerokotasunan, aisialdi aldetik ia nahi duguna imposible dugulako, baina eskubide aldetik ez. Eta, ostra, konsiente izan behar geha hortaz. Azkenian, gui asko impactatu zen izan, talde bat izan, ez gara famosuak, ezagutzen gaitu jendeak, bale. Baina estenan edo esan ezun bezala daude taldeak, festival handitan jotzen dutenak, reprodukzio pila dazkatenak, jende asko muitzen dutenak, gu ez gara olako talde bat. Baina gui tokatu zaigu nian hau, eski gui tokatu bat zaigu, edo zen tokatu dakilok, Baina, bueno, tokatu bat, aurre marko dugu. Ostia, iruditzen digu Euskal Herrian kulturak eta musikak bereziki eukidura oso pisu garrantzitsua politikoki eta gauza salatzeko garaian eta jarraitu berdula hola izaten. Eta inkluso gu Euskal Herritik kanpo asko jotzen dugula, Euskal Herria erreferente bada. Zugutentzat Madrida eta Euskal Herria erreferente bada horregatik. Eta askotan esaten diezuan hori, gauzak aldatu diela. Eta igual oain alderantziz da, Lagoiko hamarkadan behaieztekaten la movida madrileña eta guk punka, eta oain behaiek dakate punka edo rapa, oso politikoa dena baita ere, eta gu gaude beste movida popero progre batzukin, eta ojo, eta esan dut, gustatzen hauela, bino, ostras, baita ere politika Euskal Herrian garrantzia aukidu, pixoa aukidu, eta jarraitu eukitzen, gure ustez. Eskerrak eman ezkilegu jende guztiai, jaso dugun babesangatik, que se dé por aludido, que se dé, y el que no, no. Egia esan jendian babesa sentitu dugu da asko eskertzea. Guk esan dizut kausetako jode gunean, saiatu beti horreoten da, baina ikusten egia jendian erantzuna eta asko eskertzen dela. Disko berrian gora egin du euskararen presentzia bestietan. Honakoa autu politikoa dela aipatu dute taldekideek. Eman behar zuten pauso koherente bat. Bai, azkenian autu politiko bat izan da. Euskara zitia diskoaren gehiengoa. Bagenun deuda hori, euskararekin. Lehen esan bezala, talde militante edo politikoa izan geha beti, edo saiatu gai izaten, euskararekin, ez geha ondo portatu. Eta disko honetan, hoi argi genuen. Eta, de hecho, diskoaren lehen izena autu politikoa zen. Erderaz kantatzen egin berdin zaite, bai. Baina gila da, euskaldunak izan da, euskeraz kantatze horrek ematen dio beste... Gainera jende asko esaten zigun, jode, euskeraz gehiago kantatu behar ez dute, eta ez dugu horregatik egin, ez? Baina, nahi gehiago zen personalki asko gustatu zaitu. Letrak euskerazin, da ikusten egea bai, lehen iriste ez ginen jende batzuta igual euskerangatik iritsi gara. Erderaz egin ditu kanta batzuk, eta igual urrengo diskuan 12 kantatik behatzi erderaz dihuazta iro euskeraz, baina bai, egia esan guztua gehatu gara euskeran erabilerakin. Industria musikala kantuan taldeak bere iritzi ematen du musika eszenaren inguruan. Salaketa kantua izateaz gain, aldarrikapen kantu bat ere bada. Bai, industria musikala kantuan pixka da aipatzen dugu, gaur egun Euskal Herriko musika estenan somatzen duguna, ez? Enpresari asko dago eta geroz eta zirkuitu alternatibo gutxi jo. Zirkulu hortan sartzen zeanean, ez baldin bazaude promotora batekin, geroz eta zailtasun gehiago dituzu jotzeko. Beti egon dira promotorak eta beti egon behar dute promotorak. Bino, bai iruditzen zaiguna da, azten dien talde berriak tita bilatzen dutela zirkuito hortan sartzea. Horrek egiten duena da baita ere, gaztetxetan edo jende gutxiago ibiltzea. Eta gero, gaztetxe batek antolatzen duenean kontzertu bat, holako taldean nahi ditu kontratatu. Ezinezkoa da, ze talde denak kobratzen dute kriston dirutza. Ezin dezu prezioa ere jarri oso altu, ze gaztetxe bat izan erdu denantzako esku dagoen gauza bat. Eta ez dena posible da, barrako dirua eta sarrerako dirua taldentzat izatea. Orduan, militantzian nun galditzen da. Eske ikustea zuzuaz ez dakit festa batzuta o
esan izut zirkitu batzu motatu da, eta beti daude talde berdinak, pastela behien artean jaten dutenak, baina, bueno, gui ez dute pastel horren barron sartu, eta gu ez dut pastel horren parte izan nahi, orduan, bakoitza berera, ez da, beste iz. Eta gero baita ere, daude beste talde batzuk, eta hemen ja bai sartzen gara pixkat zuzenago, bueno, ez du inorra aipatzen, eta baten bat sentitzen baldin bada identifikatu aletrakin, ez da gure gauza. Diskurso oso ezkertiarrak, diskurso oso antifasistak, oso progresistak, baina gero bere baldintzetatik jeisten egin dena. Eta gero gaina baita ere aipatu behar da, holako kontzertu antifasista edo solidarietan antolatzen da bilen jendia, askotan bilatzen dula gehiago masifikazio hori, mezua baino. Eta ostra, juten zea elkartasun kontzertu batera, eta esaten dugu letran, eta elkartasuna non dago. Ez dakit, eta pixkat disgustu hori bat dugu gaur egun Euskal Herrian dagoen estenakin, eta kanta hau segurazki izango da letraletik zuzenena dena, ez? Diskografia oparoa batu du taldeak urte hauetan guztietan, baina zuzeneko emanaldiek eman diote nortasuna taldeari. Esango nuke talde bat izan du gala, bai. Gure kabuz beti grabatu izan dugu, soinua ez dio igual atea diskotan beste talde askok, ez igual, ostia, grabatzeute estudio batian, soinu potentia teatzeute, gero ikusten juzu talde askore bai. Kontzertu ematerako orduan ez dutela indarroi, ez da gu ustez kontrakua gehala. Pasa izan zaigu talde potenteago batzukin jo batzutan da, esan ostia. Esan ez dutera diskotan igual soinua ondo ateratak atena, baina bueno. Goi beti karakterizatu dute horretik, direkto potentea atenarik. Bai, nire ustez bai, nabaritzen da, gustatzen bazaizu Jakolev, diskoetan, bai, baina eske direktoan beste gauza bat da. Potentzia gehiago daukagu, ez dakit, indar asko daukagu zuzenean. Bai, diskoaren aurkezpena horretan izan zen, nire herrian, hasi que niretzako espeziala, eta bai lagun artean eta hori, kristona, horretzapen oso ona. Nizeneko orkestpena, ez genuen espero hainbeste jente gotea eta entregatua, oso polita izan zen. Eta gero beste kontzertuetan baita, Bidebietan adibidez, Bidebietako jaietan, sorpresa nire izan zen, ez genuen espero jendetza eta erantzun hori, ez? Oso gratifikante izan zen guretzat. Diskoa kalean kontzertuak ditu helburu Jakolev 22 taldeak. Bertan sentitzen dira gustora, eta bertan egiten dute eztanda kantuek. Bueno, pixkat, guain arte bezala, berlas venir. Jarraituko dugu disko honen aurkezpenarekin, baina azkeneko kontzertuan erabaki du ila disko osua sartzea, eta kanta zahar gutxiago egotia setlistan, eta eman ditugun kontzertuak, oso positiboak izan dira. Bai, lehenbizi kontzertu jo, eta kanta letra batzukin da daude, eta hilabete batzutan segituko du kontzertuk ematen, da gero, zerbait prestatzen hasiko gara. Bai, orain atope, gogo askoz, eta, en momentuz ja jodeguna, ha sido la hostia, porque jendearen erantzuna kristona izan da. Pentsamendu bakarra, inposatu nahi